Asko maite zaituztet txikiatazu potxola, baina neu ere pertsona bat naizela frogatu behar dut. Ez dut hirukote baten atalutsa izan nahi. Lehen nuen sekula Txemaren historia esango, gure historia. Uste nuen guk gure esaterakoan enuela ezer interpretatzen, egia hutsa. HB gehiago ura. Batasun kimiko bat. Gu, Txema, Antxonetani, batez ere Txematani. Uste nuen historia kontatzeko bide bakar bat zegoela. Eta gutako edozeinek hitz eginda ere, historia berdin-berdina izango zela. Agian, nik xamurkiago kontatua jakina. Emakumeon sentsibilitatea. Ez dia, baina ez derrigorrez. Orain duela 6, agian 5 urte, Txemak bazekien goxo izaten. Beti pentsatu nahi izan dut, egun batean, Txemak gizonezkoen disfrazak enduko zuela, ala mierda gorazat armadura guztia. Goizean goiz oraindik lotan zegoenean, haren aurpegia espiatzen, non daude armaduraren zirrikituak, eskua koltxaren gainean abandonaturik, agian orduan, ulertu nuen, intuitu, Antxonen suertea etzela beste mundukoa. Panpos, jaio, baino lehen, esperantzatan nengoenean, neska bat nahi nuen. Ni ez bezalakoa izango zen neska bat. Txikitatik bere gorputza maitatzen ikasiko zuena. Nola maita dezake inork bere buruan maite ez duen pertsona? Nola maite dezake inor bere buruan maite ez duen pertsonak? Nik amestu ere ezin ditudanak egingo zituena. Zelulitisaren kontrako saboirik zegoenik ere jakingo ez zuena. Eta mutil bat jaio zen, Txemaren poserako. Garaien kastako kide bat. Loa beste norbaiti lapurtu gabe lo egiten ez dakienetako bat.